esandako sorpresa, momentu honetan hitza beteko dugu. Eta zuei adieraziko dizugu, zein dan gaurko gure sorpresa. Eta bera da, Sonam. Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri Txorienera. Eskerrik asko. Oso ondo, pixka lotzatu da baina, berehala jarriko gea hemen martxan. Esan zein dan, Sona? Sonan, gaur egingo da bena da, plateren izena izango da, txili momoak, ezta? Txili momoak, Bai, oso ondo. eta- Lehen da bizi izango ditut osagaiak lanaia hasi baino leno, eta gero berehala Oso ondo. esango zein dan, nundi datorren eta guztia. Bai. Zenbat osagai, nik esango ditut osagaiak, Vale. segituan. Zenbat osagai, zenbat kolore, ze polita. Beira, hemen dakagu aragila, gordinikan, tipula pixkatekin. Tomate saltza, soja, kurrila, irina, bertako piper gorrila pixka lortuta, abek txiliak, piper gorrila, piper berdia, perrexila, tipula gorrila, baratxurila, txerri tomateak. Eta guan espeziak. Hemen anixa, izar moduan, hiltzea, kardamomo, hemen mastorra hazia, erramua, eta kumino. Zuek nola esaten diozu erramuai? Erinotza. Erinotza. Hori da. Erinotza, hori xastutan egon. Baina beste guztiak esan ditut. Eta hemen, berak ekarri duen maza esplikatuko du, pixkanaka nola egingo duen. Hemen ditu osagai guztiak eta hasiko da lanian. Gure, Sonan. Bai, ondo. Ondo, oso Lehenengo ondo. prestatuko du masa egingo du, masaz, okela, ezta? Okela, bai. Okela. Bai, Bai, maza zuk betetzekoa, egin hori da, lan, zuk hori lasai da. egin lana. Bai. Gatza, Pasta pixka bat. pixka bat, oso ondo. Orain, Olioa. bai. Olioa, sondo, Pixka bat. Ulertu dana ulertzen du, Hori. Baina, Orain, nastatu. nastu, Nastu. ora, nastu. Oso ondo. Bai, apurtxo bat. Apurtxo bat, hori. Bai. Perrexila, picada, bai. txikituta. Martorria. Ah, martorri. Martorria Bai, da. hori da, martorri Hori da. ostoak. Hori da, martorri freskoa. Hori da, osagaietan gaizki izan dut hori. Eske Nik gauza esan dut asko perrexila, dago eta, bai. eta da, hori. Beste egun batien erabili Martorria, egin baita, bai. Hazia hor dugu, eta hau da, ostoa. Freskoa, hori da. Freskoa, Bai. hori da. Horrela xen naztu, Sonan. Bai. Sonan da, kanmandun jaiua. Kanmandun jaioa, bai. Tibetar familia, tibetar hizkuntza eta nepalekoa egiten duena. Eta Ama hizkuntza tibetarra. tibetarra. Naiz eta kanmandun jaio izan. Hori da. Eta orain euskera ere. Orain, lantzen. egingo dut, da? masa, bai. Eta gero egingo du okela Arraboloarekin. Bai, egingo du masa zuk sí. egin, bai, Zuk ikusiko egin. dut hori da. Hala, goxatu pixka bat, Vale, Zema kolore, zema gauza. zenbat kolore hori da. Bera egoten da sukaldian, arropain jatetxean. Bai. Bilak Eta egoten dira. euskera tibetar artean hizkuntza oso hemen egiten da ona bezala, Hori da. olio sopa, kikilizalda, erren edo klik, ikimilikili-klik, hizkuntza olako Bai, asmatu ondo, banatua, Banatua. tibetar eta euskera. Hori Mikel Aboa nahi, nola hori zan? da, Hori da, Mikel Mikel Aboa, Aboa. bai, bai, bai. Hori da. Behin baino Mikel gehiotan Aboa, azaldu hori da, abeslari. gure programa. Ipiniko pixka bat. Bai, ipini, Hori bai, bai. berotzen Hemen? ipiniko dezua, zuk jarri, bai. Behin baino gehiotan erten da Mikel Aboa abestiak. Gure jatetxean asko entzuten da, Mikel Aboa musika. Ondo. Eta gure gurasoen jatetxera gure atxaz oso laguna zan Mikel, eta ni ere hona za bizitzaten da oso gustora. Bai, bai. Gure etxeko era... Oso gizon jatorra. Oso. Bai. Nik ere asko tratatu dut, gure etxea askotan etortzen Ah, zen. bai, Naiz eta beti bazkaita etorriez, izugarrizko ohitura zeukan getaian bainua hartzeko. Ah, bai. Ondartza etortzeko, baina urrian eta zaroan, da holako fetxetan, bai. Eta gero, beti sartu ertena. Oso sartu azkazo inaz. Eta noiz, eta ordu biterretan, guk lanik gehiagiko, oza, dana bateko momentu horretan, bai, hola xeran, dizen, Mikel, momentu txarrian, momentu txarrian. Okelia. Okelia, bai, hor hori bertan da, sartu. bai. Bai, hori ondo dikoa, bai. Bai. Gu laguntzeko prest. Kulara naixu edo ondo zaoz Honekin horregaz. ondo? No, Horrekin, hau oso bai. ondo. Oso ondo.
Gu begira bakarrik orduan, Honen Bai. lana oso ondo, hori da. Bai, Claro, zerbi, trebetasuna behar da, hori egiteko, bai. poltsetxoak egiten ditu, Hori da. hori da ondo itxi, Ilargien bezalakoak. hori da. Ahí está. Bi aukera daude, hauek batzutan vaporeran Bai. egiten da, eta kasu honetan gaur frijitu egingo ditu. Hori da. Baina bi aukera dauzkazue. Bai. Oliotan ez bari zuen nahi frijitu, beste aukera bat, zean vaporian egiteko. Ba, guk holako sukaldaria egita ezin ginen etorri gabe. Izan derrigorrezkoa etortzeko. Baina gustora etorri da, Hasiera baten zaten, hizkuntza eta zera, ondo dominatzen du beak. Gehien bat entzumena. Ulertzen du Ulertu gehiago hitz egiten duen baino, gehiago. Hori da. bai. Pentsatu baita ere bi alaba dituztela. Eta alabak lekeition euskaraz egiten dute. Hori da. Bai, holantxik. Oso ondo. Euskara azkar ikasiko du, zerratikan bost hizkuntza badazkilako. Behin Hori bost da. ikasi ezko, zigarren gehi ikastea, benetan. Dozena erdi baino Hori ez. da. Hori da. Batetik bire pasatzen izaten da zailena. Baina behin bostetik gora, ez? Bai. Gu hor suertea dugu. Bai, zeituan, Listo. Euskal Herrian beti egiten dugu hizkuntzari gutxienez, da horrek asko laguntzen du, bai. Hori da, bai. Eh, Hau jarriko dugu martxan hemen bai. nazketa guztiak. Bai, Martxan, berotasunean. Zuk esan, tipula gorrilla. bai. Azalak Zuritxo kendu? ondo, Bai, azalak zuritxo. kendu. Azalak kendu. Azalak ez- Bai, Hori. mesedez. Bai. Piparraia garbia dago, osake honepe zatiak egingo Bai. dugu, ezta? Bai. Pipar berdea ere bai. Zuk egingo duzu hori, oso ondo. Eta noretan, ezautu zinazten, zean, kanmandun, oporreta junda, Katmandun, hori da, bai. Bai, bai. beira. Nire lagun baten bitartez ezautzean bera, da bertan Katmandun ezautu ginean, bai. Bai. Honela zatiak horrela ondo? Bai, piztuta dago. Bai. Zati txiki hobek ondo, horrela ondo? Txikillo, Bai, ondillo? bai. Hola, Ondo, Hola, ondo. ondo, handiago. Horixe, no, Horrela, ondo? Horrela, horrela. Horrela. horrela, oso ondo, ahí está. Horrela. Bai. Vale. Gero, Ah, olioa, Bai, ipinik pini olioa, botako pixka bat. oliba olioa, hori salteateko, Bai. oso ondo. Eta berta botako ditut, Bai. zatiak. Botikipula, Ba, guk euskalduna bestela kanmandu eta gustoko lekua deu, Bai. Mendizalea asko dao, asko horko imaginak eta asko ikusi izan ditugu. bai, bai. Anapurna, eta zeak. Euskaldunak bai, asko juten izan dira, asko. ara, Hau, mendizaleak, Bai, Zer? hori pixka bat. buelta emongo Bai. Buelta emango diogu. No, no, horriz. Bai, pixka bat, hasi. Hori da. Bai, Horrela ondo? ondo. Igual bitenedorekin hobeto karri. Honaxe. Eta nahi zua gutxitxutara oso ondo. Kolore politxa urten da. Oso bai. kolore balita. Bai. Piper gorria ere bai. Ipar gorria ere bai, bai, horrela. Holako zatila, Bai, eta? bai, bai, hori da. Bai. Hori da. Gero, tomate txerri zenbat? Hiru, lau, Lau, Lau. eta bost. Lau edo bost. edo Lau eta bost. bost, Oso bai. ondo. Eh, Tomate txerriak ere bai. Hola, Hori da. laguntza, gaur lanaz, jende asko lanean, Zu gaur ederki, bi emukume jarri dituzu lania, Hori da. eta zu, hain dugu zein bardeun. Ipiniko Bai, Bai, Eh, espeziak hori espeziak, Ah, bai, hori da. hiltzea. hiltzea. Iltzeak, Iltzea, bai, anixa. Anixa, Anixa. kuminoa, Hori da. Kardamoa, Hori da. Kuminoa. kuminoa, martorri Martorri hasia, Herri hasia. bai. Bai. Barkatu, txerriak erditikan o lautan? Bai, bai. Horrela ondo, honela? Holan, holan. Honela xen? horrela, erdiak, Erdiak. hori da. Erditik ebakita. Ez da hoxen gehitu hemen. Bai, hori, Pixka bat, tomatea. Hori da. Tomate guztiak barruan. oso ondo. Beste pixkat gehiago. bai. Zua pixka fuerteo. Bai. Ondo. Txiliak ipiniz, no? Bai. Zenbat urte dara matza, lekeition? Zazpi urte, Zazpi ia, urte. ia, bai. Pixka bat kuri. Lekeitxiarra orduan? Bai. Lekeitxiarra. Ah, txilia bota zu eta kurria ere bai. Kuri pixka bat, bai. Pixka bat. Kontuz, eh?
Hori zaratatxu. Zarata, hortxe, movimentua, movimentu pixka, hori da. Bizitasuna. Bizitasuna. Horrekia, kurri gero teneko zo. Bai, kuria... Hemen utzuko dizut, honen ateratzeko, zu nahi dezunia, bere puntuan, honekin lagundu nahi. Bai, Da, igual hobeto ez da. bai, zamatako. Bai. Hola, Ipini, bai, Bai. listo. ondo. Vale, hori orduan, oso ondo, Hori da. barik, oso ondo. Hortxe, Hementxe barruan. barruan. Bai, bai. Honorrengo da saltea, bai. Ipiniko, Orain hartu, Apurtxo bat, soja pixkat? sartaina, Bai, salsa. zona, bai. bai, pixka bat, Honela, ezta? bai. Beste pixkat? Bai, gehiago, pixka bat. Beste pixka gehiago, Bai, listo. soja dago, ezta? Bai, listo. Hori da, Bai, exotiko totala. bai. Honai, pixka bat, Tomate Baitaren, pixkat. tomatia. bai. Tomatia saltza. Bai, bai. Ze kolore. Ze bisitasun. Horrela nahiko? Bai, bajatu pixka bat. Bajatu, bai. Zua, bai. Esto, ez que da, plazia. Hori da. Hori da, garbitu. Bai. Orain, Hau zatitu. bai. Txikitu. Txikitu. Eso, hori da. Beste pixka Pixka gehiago. gehiago, nahiko. Ja. Bai. Nahi honor. Bai. Mugitu nahi Mugitu. zuzuk, orduan, zure erara, Zure erara, Bai. hori da. naztu. Badakizu Eta Euskal laster- Herritik kanpo gabiltzala, Hori da. Kamandun gauden. Usainean igartzen da, ez da? Bai, Holako... hori da. Bai. Orduan, on, Listo, platerea? platerera. Hemen. Prestatu, zuk ipini, Zuk ipini. zonan. Gure arropa ingo, gure etxeko Andria. Anixare hementxin bertan utzitzen da? Bai, Zapore ematetikan aparte jan Hori, egiten da? Bai, bai. Ez, janez, Janez, hori Ez. gero hola, Hori ikusten da, bai. Bakarrik Hori da. txupar. Txupatu? Bai, txupatu. Hori da. Horiz. Listo. Hori apurua zabaldu holan, ez da? Bai. Mugitu, Hola, eta pixkat mugitu. hor, horrela, Hori da. eta prest, Horrela, eskumotura garbitu. Bai. gure Martorraren ostoa. Bai. holako gainean. Aktiba. Bai. Hola gainean ondo, ezta? Bai. Bai. Oso ondo, guan dastatu baino lehen, gure xefaren azken ukituak izango Bai. dizuet. Hori da. Eta etorri bilok, bitartean zuen bi alabak egongo dia guri beika, gaurko honetan Hori telebistan, da. gure zaioa ikusten, eta hemendikan, abertze esaten dizuen beraiei, Elaia eta Elaia eta Kelsan, kaixo, Hemen gaude, hori da. eta hau, zuen izenean egindakoa. Hori Ezta? da. Gaur zuei, opa dizuegu, Hori platera. da. Hori da. Azken ukituak, dastatu, eta gero-gerokoa. Maza fina betetzeko, haragia, tipula, olioa, gatza eta mastorra freskoa ipini. Eta guztia frijitu. Zartaian, barazkiak eta espezia desberdinak nahaztu eta guztia salteatu. Lehen ez dugu izan, nola egiten da orea eta nola egiten da orea? Ozerrekin egiten da orea? Gari irina eta ura. Urakin bakarrikan, beira zerresa. Egin da ekarri du, eta hoan esan digu, zer daraman. Eta darama, gari irina eta ura bakarrikan. Guztia egin, eta listo, pixkat utzi lasai, Bai. eta gero erabiltzeko ikusten duzu ze tekstura fina duen. Eta orain, dastatzeko momentua. Usaiakin bakarrikan, abiada batean igoa Katmandura, baina hemenago baina. Hori da. Usaia desberdina da, egin beste espeziakin. Eta borratu berdetzea, orea betitako. Bueno, Tibeten izenean, Katmandun izenean, barrura.
Imaginazioa, libre denez, pentsatuko dut, han bertan nagoela Katmandun. Gaurko batikan bagoaz, eta bihar berriz, 3 hemen.